aberatsu eta ez ditara. Asunto txarra. Gu baino askoz gehiago dira. Ez duzuen paperzar hori eramango. Zerbait benetan txarra datorkigula sumatzen du. Datorrela gabaxas! Antzinakoen zigilu mistikoaz neure mende egongo da! Nire aspaldiko etxaiak aukeran lekuko izango zarete. Gabaxa! Sekula! Eraso! Asmo ote dute. Antzinakoen zigiluaren botereak nire helburuari lotzen zaito. Nire boterea asko zarago doa.